2016ko uztaileko Basauriko udalbatzak San Fausto bidebieta Pozokoetzeko hirigintza biziberritzeko plan bereziari buruzko herri galdeketa egitea onartu zuen. EH Bildu eta EAJ alderdiek akordio batera heldu ostean. Galdeketa hori egiteko formula bezala, Gasteizko Legebiltzarrean onartu berria zen Euskal Udal Legearen 82. Artikulua proposatu zuen Basauriko EH Bilduk. Politika publikoi edo garrantzia bereziko erabaki publikoei buruzko herri galdeketak arautzen zituenetariko bat. Estatu Espainolaren ministro kontseiluen oneritzik behar ez zuena. Hautabide demokratiko zuzena eta parte hartzailea zabaltzen zuena. Eta lehenengo aldiz, basauriarroi zuzenean eragiten digun jarduketa politiko bati buruz gure iritzia eta erabakia adierazteko aukera ematen ziguna. Baina zoritzarrez, basauriarrekin inolako harremanik ez daukatenek kontsulta hori geldiarazi eta orain galdeketa egiteko beste proposamen berri baten aurrean gaude. Euskal Udal legea onartu eta aste gutxitara Madrilgo gobernuak lege horrekiko inkonstituzionalitate legitea jarri zion. Ondoren, 6 hilabeteko epea zabaldu zen Eusko Jaurlaritzak eta Madrilgo gobernuak bere argudiaketa egin zezaten. Epea bukatzea zegoelarik, PP eta EAJak gai honen inguruko akordioa lortu zuten. Akordioaren emaitza aski ezaguna izan zen. Udal legearen 82. Artikuluaren interpretazio murritzailea izan zen. Edukiz utzarazteraino eta praktikan Basauriko herri galdeketa bertan behera geratzea eragin zuen. Prozesu guzti honetan, PP eta PSE alderdiek izan duten jarrera ez du ezustekorik suposatu. Beti bezala, naiz eta publikoki kontrakoa esan duten, herritarren parte hartzearen kontra jokatu dute erabaki bat hartu behar izan den bakoitzean. EAJ hasiera batean zalantzati agertu zen Basauriko galdeketa egin behar zen edo ez erabakitzeko orduan. Baina ondoren, aipatutako akordioa dela eta Espainiar lege eta praktika politiko injustuekiko jarrera sumisoa eta horri aurre egiteko balentria eza erakutsi zuen. EH Bilduk beti defendatu izan du herritarrei dagokiola herrietako proiektuen inguruko erabakia. Eta horretarako ezinbestekoa da galdeketak egitea. Orain, Basaurin proposatzen den kontsultarako proposamena ez da gurea, ez da EH Bildurena. Ez dugu onartzen, estatuarengana joan behar izatea galdeketa egin daiteken ala ez onartzeko. Euskal Udal legearen 82. Artikulua errespetatzea eskatzen diogu estatuari. Tokian tokiko udal galdeketak egiteko baimena ematen dituena ez litzateke ministroen kontseilua izan behar. Ez dugu uste, herrietatik kanpoko inori baimena eskatu behar zaionik soilik herriari eragiten dion zerbaitetaz herrikidei galdetzeko. Baina gauzak horrela, EH Bilduk ez du kontsulta oztopatuko. Nahirik gorena, demokrazia parte hartzailea eta zuzena edatzea eta praktikan jartzea delako.